Gaur aurkeztu dugu mikroguneak espazioa. Mikroguneak espazioak nahi ditu batu Iruñan kulturalki, sozialki eta zirikatzaileak diren 4 espazio kulturalen sarea, eta hor daude sartuak Katakrak, Geltoki, Teatrolari eta Antartika, hain zuzen gaur egun gaude Antartika espazioan. Orduan, 4 egune edo espazio horiek batu dira, nahi dutelako zerbait sortu elkarrekin, sarea egin, eta Iruñaren kultur estenatokia edo pixka bat zirikatu, mugitu, pentsarazi, eta batez ere pentsamendu kritikoa bultzatu Iruñan. Eta gaur aurkeztu duguna da mikroguneak planteatu duen lehenengo programazioa. Ze aurtengo helburua da erdigunean jartzea emakumeen historia, Iruñeko emakumeen historia. Baina ez edozein emakume, baizik eta inor izan ez diren emakume horien historia. Horregatik, hor fokoa edo argia jarri dugu, prostitutetan, sorginkeriarengatik salatuak izan ziren horietak, emakume langileak, lehenengo langile grebak protagonizatu zituzten emakumeak, emaginak, artistak, ez ezagunak izan diren artistak, emakume erailak eta bestelakoak, ez? Gure kaleetan barne ibili dira eta hoiei pixkat protagonismoa eman nahi genien. Horregatik, planteatu dugu ziklo bat, 10 ekitaldik osatzen dute ziklo hau, hasiko gara otsailaren 21ean, beraz, eta amaituko dugu ekainaren 6ean, eta 10 ekitaldi izanen dira. Orduan, estruktura zein da, ez? Zerbait hibridoa planteatu dugu, alde batetik ditugu historialariak, hau da gai horretan edo kolektibo horietan, aukeratu ditugun kolektibo horietan adituak diren pertsonak, eta bestetik artistak. Eta egin nahi izan dugu, horien arteko batura bat, ikuslei edo gurekin ibilbidea egiten duten horiei, ikuspegi oso zabal eta orokor bat emateko. Orduan, planteamendua da, Iruñeko puntu jakin batean pertsonak ikusleak batzea, eta hor jasoko dute historialari baten azalpena. Eta orduan hor ikusiko dute ikusleek espektakulo bat, eskainiko zaie, oso latuta dagoena iraganarekin, baina gaurkotasunetik, hori da helburua, lantzea gaurkotasunetik iraganeko horrekin. Eta hori da gure helburua, zirikatzea, pentsaraztea, kontatu ez den horien historia berreskuratzea,